traineru txapelketa irabazi eta gero. Zarautzek eta Bermeok pare-parean amaitu dute Donibane Loitzunen jokatutako estropada handia. Eta epaileek bideo finiza erabili behar izan dute garaia zein izan den argitzeko. Zarauztarrek gustura hartu dute epaileen erabakia eta ederki astindu dute bandera. Hori bai, aurrez egundoko lana egin behar izan dute gaurko estropada irabazia izateko. Lehen kaletik aritu dira zarauztarrak, bigarrenetik Bermeo, hirugarrenetik Kaiku eta laugarrenetik Orillo. Eta lehen luzean, Kaikutarrak izan dira onentsuenak. Kortak prestatutako kuadrillak 3 minutu eta 2 segundutan egin du Ziaboga. Atzetik, Bermeo 2 segundora, Zarautz 3 eta Oriok laugarren postua izan du lehen maniobra horretan 5 segundoko atzerapenarekin. Estropada erdian, Zarautzek hartu du burua. Eta Urdinek, Gorka Aranberriren agindutara, 6 minutu eta 37 segundotan egin dute maniobra. Bigarren posturako, Bermeoko beste Urdinak eta Kaikutarrak parean izan dira, 3 segundoko atzerapenarekin. Eta epaileek atzerapen handiagoa 9 segundukoa hartu diote Orioko ontziari. Hirugarren luzean ordea, Oriotarrek arazoak arazo eta korronte alde batetara utzita oso lan ona egin dute azken kale horretatik eta desiente hurbiltzea lortu dute. Zarautzek markatu du denborarik onena hirugarren Ziabogan, 10 minutu borobilak, gero Kaiku 2 segundora, Bermeo 3 eta azkenik Orio 7 segundora. Eta azken luzea zoragarria gertatu da, ikusgarria. Zarautzek errentatxoa hartu du, baina azken momentuan Bermeotarrek olatutxo ederki aprobetxatu eta txampa bikain egin eta gero Zarauztarrekin batera amaitu dute lehia. Epaileek bideo finisa erabili behar izan dute, lehen aipatu bezala, eta azkenik 54 eunenekotako errenta izan dela adierazi dute Zarauztarren alde. Zarauztarrentzat 13 minutu, 28 segundu eta 32 eunen. Bermeo, bigarren 54 euneneko gehiago erabili dituelarik. Brontzea Kaikurentzat izan da 6 segundora eta Oriok laugarren tokian bukatu du 10 segundora. Txalo sorta handia, Zarauztarrentzat eta aipagarria, Bermeoko arraunlariek kirol legez onartu dutela epaileen erabakia eta Gorka Aranberri eta Azier Zurinaga patroiek solasaldi jatorra izan dutela kaia. Kristona. Bukaeran sartu gara pare-parean da pentsatzen ginen bigarren sartu ginala, eta geho torrez eskigu barkukuak banderakin irazin deula, eta kiston sustu egin, baina, bueno, ezken irazi deu, eta kiston guztua. Azkenengo Luzian ontzierdi bateko abantaila bintzat izan duzu, baina geho bukaeran pare-parean. Ba, ibaiek gaine torrez eskigu, olatu alde, eta gortxe eustea, eta hori, azkenengo beste 50 metro izan bazean igual pasako ziuen, da hortxe bukatu, eta earki. Sí, hemos tiabogado. Yo creo que Kaiku y Zarauz un poquito delante nuestro, la última Ziaboga, no sé tiempos, un segundo tal vez. Se ha escapado y lo que pasa es que tenemos mucha casta. Y bueno, pues a base de casta y de sufrir, que esto es sufrir, pues bueno, hemos sido capaces de meternos, pero bueno, pues no ha sido suficiente. Zarauzko Arraun Elkarteak 25 urte beteko ditu aurten, eta Jose Ramon Mendizabal entrenatzailearen jakituria aprobetxatuz, era bikainean hasi dute denboraldia batel eta traineriletan Euskadiko txapeldun izanet. Federazio sarian izuntzak lortu du senior mailan garaipena. Arkote bigarrena izan da, Hondarribia 3 eta Lutxana 4. Emakumeen mailan getariarrek lortu dute urrezko domina. Getariaren atzetik Deustu izan da, bigarrena Arkotek brontzea lortu du eta Zumaiak 4. tokian amaitu du emakumeen estropada. Hor dira, getariarrak bandera hartu eta gero. Gazte mailako norgehiagokan Mundakak lortu du urrea. Deustuk zilarrezko domina lortu du, getariak brontzea eta Santurtzik 4. postuan amaitu du finala. Eta amaitzeko datu bat, San Miguel Ligako Euskal Klubek ez dute trainerila bat bera ere zailkatu gazte mailako finalerako. Zalantzarik gabe, hausnarketa eta barne azterketarako kontua. Gaur eguerdian bestalde, Euskal Herrian arrakasta ikeragarria duen Zegamako edo Aizkorriko mendi maratoia korritu da.